Joan den astean udal komunikazio bidetatik aurreratu genuen bezala, deba biziberritzeko plan integrala lantzen ari gera. Badirudi pixkanaka egoera bere onera itzuliko dela, baina osasun krisialdi honek eragina izango du gure herrian, nola gizarte osoan. Hau hasi zenetik, udal gobernua egoera bideratzen saiatu zen eta presazko hainbat neurri hartu behar izan zituen. Osasun arloari lotutakoak eta egoera ahulenean daudenei laguntzera bideratutakoak. Ikusi dugu osasun krisialdi honi denborak aurrera egin ahala beste kezka batzuk gehitu zaizkiola, ekonomikoak eta sozialak. Horrek erakutsi digu krisialdia orokorra izango dela, eta hortaz, erantzuna integrala behar duela. Horrexegatik, deba biziberritzeko plana integrala izango da. Arlo soziala, ekonomikoa, zaintza, kultura, hezkuntza, bere baitan izango dituena. Beharrezkoa da pentsatzea, nola erantzungo dion pertsona helduen beharrei, edo haurren zaintzari, kontziliazioari, gure herriko kultura nola antolatu nahi dugun, nola nahi dugun kirola, arlo ezberdinak, ez? Garai honek, adibidez, zerbait erakutsi baldin badigu, izan da, elkarlana eta elkar zaintza dakan garrantzia. Eta horregatik, plan integral hau ere modu hortan landu nahi dugu. Hasi berri dugu alderdiekin eta eragile ezberdinekin bilera erronda, eta datozen egun edo asteetan proposamen bat aurkeztuko dieu, behaien ekarpena jasotzeko eta denon artean adosteko deba itziar nola biziberritu nahi dugu.